susten du, bere sorteria sustraiakan dituena. Nekez susten du bere lurra zuaitza, espada baileta oletan. Ez du niniak begia usten, espada erroi edo arrubioen mokoetan. Nekez susten du gezalak itzasoa, ez arearria basamortua. Ez du liliak uda berria usten, ez zelurra zuritasuna. Nor da hau? Poeta bat. Eta zertarako balio du poeta batek? Ezer esan gabe dena esateko. Nortzuk zarete zuek, zer nahi duzuen itaz? Zein da galdera aproposa? Honen bestez. Horren bestez. Hainbestez. Hori alda galdera? Ze galdera? Oraintxe egin duzuna? Ze galdera egin dut? Zein da galdera aproposa? Eta? Hori altzen galdera? Ze galdera? Galdera aproposa. Galdera aproposa zertarako? Galdera aproposa behar du autodeterminazio prozesu txukun batek. Egin aldezaket galdera ezer oso bat. Egizu. Zergatik joaten zara ostegunero karaokera kantatzera? Besteen oinak berotzea lortzen dudalako. Horregatik bakarrik? Ez. Horregatik bakarrik ez. Baldago beste arrazoirik. Tarteka musuak ematen dizkidatelako. Eta tarteka ipurdia ikutzen didatelako. Oso arriskutsua da planteatzen ari zarena. Oso arriskutsua da planeatzen ari zarena. Oso arriskutsua zara. Ezin naizena izan gabe maitatua izan. Zuk zure sexu berdineko pertsonei musu ematen diezu Espainetan. Barkatu. Zure lagunei musu ematen diezu Espainetan, zure zenitartekoei musu ematen diezu Espainetan. Konfiantzaren arabera, egoeraren arabera, testu ingururen arabera. Ez zaitente sexualitatea bat ere gustatzen. Demokraziak berdin egiten gaitu danok. Badik ez dut uste danok berdinak izatea gauza ona denik. A ber! Ze iritzi daukazu bizitzaren plano ezberdinei buruz? Zer esan nahi duzu? Zure ustez, heriotzaren ostean bizitza dago? Ez dakit bat ere inporta zaidan. Ba jende bati, heriotzaren ostean bizitza dagoela jakitea, lasaigarria egiten zaio. No jodas, don't fuck! Estroitzen boitzen! Hostia, tu! Baina zer gertatzen zaio ni? Helenitatzen hasi da berriro. Lasaigarria da paradisuaren existentzia. Basamortua, ez du liliak uda berria usten, ez zelurra zuritasuna, bere sorterrian eke susten du, sustraiakan.
Lasai jabetxin. Miss Karaokek abesti bat kantatu behar du gaur Gasteizko printzipal antzokian. Eta urduritzen hasia da. Zer kantatuko du evento handi honetan jende guztiaren aurrean? Are gehiago, zein hizkuntzatan kantatuko du? Gutxiengo gutxitu? Gehiengo gutxitu? Gutxiengo gehiengotu edo gehiengo gehiengotuagotuentzat kantatuko du? Gauzengatik kuriositatea handia zeukan, edo bai. Berba gitxiko izan eta bihotza handiko, Eta, kontraesan izan arrean, erantzun bat emoteko 11.000 buelta dela. Bizitza asko saltzen zekin pertsona bat gozatuan izan zuen. Jubilatu zenuten. Itz utziko gizon ederra eta gorra. Planta handiko. Machista, zuruna, irekia, eskartiana, imprevisiblea, manitas. Zure ustez, zer pentsatzen du edo zuen, zure idolek? Gauza handirik ez, biloba asko zituen. Puntiko zentzua nintzela, atsegina, ona, zentzu honean. Beste planeta batekoa nintzala bere realidadetik oso urrun. Ez zuen nitaz gauza asko pentsatzen. Bizitzan pizkat galduta nagola. Arroz zegoen, bera luza izan da nik euskaraz egiten ekilako, lehenengo biloba da nintzen duena. Eta arrotasun puntu gorena izan zen, bera zen telebistaren gaixo bat, telebista ikusten da obsesionatu bat zen telebistarekin, eta antena parabolikoekin. Eta bere arrotasun puntu gorena izan zen, ni horretako telebista lokalean lanean hasi nintzenean. Hori izan zen arrotasunaren nola erazan duko zeniok ez zure ituela egin gozare. Eta ez banaiz nekatzen?
Gero eta gehiagotan esaten didate nire aitonaren antza dudala. Eta horrek kezkatu egiten nau. Nire aitonak oso tripa handia zuelako eta oso bibotea arraroa. Nire aitonaren bibotea munduko edozein diktadorek edukiko lukenaren antzekoa zen. Eta horrek kezkatu egiten ninduen. Baina nik nire aitona maite nuen. Orain, ni euskaldun erradikal bat naiz, eta orain egingo dut normalean antzazlan batean sekula egingo ez nukeen zerbait. Abuelo, siempre quisiste que te llamara Aitona y no fui capaz. Tus gustos siempre me llevaban a mundos extraños. Te recuerdo viendo en la televisión el sábado noche a Rafaela Carrà. ¡Qué mujer!, decías. ¡Qué mujer! Cada Nochebuena, cuando estaba toda la familia reunida, desaparecías un momento y volvías vestido de mujer. ¿Qué llevabas dentro? ¿Qué mujer? Yo soy un cuerpo que ama el cuerpo que era mi abuelo. ¿Qué queda en mi cuerpo de Rafaela Carrà? ¿Cuántos pelos de mi cuerpo se erizan cuando recuerdan a mi abuelo decir, qué mujer la Rafaela Carrà? Abuelo, siempre quisiste que te llamara Aitona y no fui capaz. Kokotxak jaterakoan plazerra sentitzea, karaoke momentu bat da. Ipurdian latigo batekin jipoitzen ustea, karaoke momentu bat da. Sobre los derechos de los hermafroditas liburua irakurtzea, karaoke momentu bat da. Franco Batiatoren sudurra imitatzea, karaoke momentu bat da. Etxetik atera baino lehen, ispiluaren aurrean pixka bat itxusi jartzea, karaoke momentu bat da. Fake orgasm dokumentala ikustea, karaoke momentu bat da.
Galdera ezerosoak egitea karaoke momentu bat da. Gero arte. Zer? Ondo? Zenbatitza dituz horrek joan ditzuk? Hasta que xine, Abra, ez dio, Maita nazazue, kabroi alenak. Maita nazazue. Maita nazazue nik maite zaituztedan bezala. Edo gehiago. Gasteizko printzipal antzokian karaokea kantatu behar dut. Jende guztia egongo da han. Jende garrantzitsu guztia. Eta jende ez garrantzitsu guztia. Nik ez dakit zein den zein, baina berdin dio. Ni han egongo naiz karaokea kantatzen. Niz karaoke naiz ni. Baina blokeatuta nago. Ez dakit nola aukeratu jende guztia unkituko duen kanta bat. Maita nazazue, kabroi alenak. Maita nazazue. Maita nazazue nik maite zaituztedan bezala. Edo gehiago. Subentzionatu nazazue emozionalki. Miguel Bosé, Negu Gorriak, Nino Bravo, Rafael, Serge Gainsbourg, George Mustaki PLT, Silvio Rodríguez, Bidertzean baldin bada, Xavier Erkizia, Morante, Anari, Pimpinela, Rafael Akarra. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Bai, badakit hizkuntza oso importantea dela, baina benetan, gauza garrantzitsuak, hain dira garrantzitsuak. George Michael, David Bowie, Queen, Belako. Ingelesez kantatu dezaket bestela. Ondo ikusia dago. Edo bi hizkuntza nahastuz. Ez, hori ez. Edo bata, edo bestea. Bi hizkuntzan ahazten direnean, ahulena beti ateratzen da galtzaile. Eta nik, ahalik eta jende gehien unkitu nahi dut. Baina, euskaraz. Ez dut argi, gehiengo ez euskaldunak ulertuko ez duen hizkuntza batean kantatzeak, zer ekarriko duen. Baina, gehiengoak gutxiengoaren alde dagoela dio. Eta gutxiengoaren barruan, gehiengoa bezalakoa izan nahi duen gehiengo bat ere badago. Beraz, zein hizkuntzetan kantatu? Gehiengoak ulertuko duena, edo gutxiengoak errespetatuko dituena? Zein hizkuntzetan kantatu? Erabaki erraldoia edo erabaki txikia da? Inori inporta dio nire erabakiak. Nire erabakia niretzat da soilik garrantzitsua? Zer da garrantzitsua? Erabakitzen dudana? Edo erabakitzea bera? Maita nazazue, kabroi alenak. Maita nazazue nik maite zaituztedan bezala. Edo gehiago. Egunero gertatzen den ebentu handian, izakirik normalenek gauzarik harrigarrienak egiten dituzte. Erraldoiak izan daitezken erabaki txikiak hartu. Eta nik, nire erabakia hartu dut. Erabaki txiki guztiak garrantzitsuak direla pentsatzea,
erabaki txiki garrantzitsu bat dela erabaki dut. Aukeratu ditzaket nere beldurrak, zer aukeratu dezaket? Kontuz! Aukeratu dezaket ausarta izatea, zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket hauskorra izatea, zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket besteek nitaz duten iritzia, zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket besteak ez epaitzea, zer aukeratu dezaket? Se acaba el mundo, todo el tiempo he de aprovechar. Corazón de vagabundo, voy buscando mi libertad. He viajado por la tierra y me he dado cuenta de que donde no hay odio ni guerra, el amor se convierte en rey. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia, en el sur se pasa mejor. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Venir al sur, lo importante es que lo hagas con quien quieras tú, y si te deja no lo pienses más, búscate otro más bueno, vuélvete a enamorar.
amantes. Esta vida es libertad. Para hacer bien el amor hay que venir al sur. Lo importante es que lo hagas con quien quieras tú. Y si te deja, no lo pienses más. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Búscate otro más bueno. Vuélvete a enamorar. Non dago hegoaldea, Rafaela? Antartikoan. Sudafrikan. Senegal. Ceuta eta Melilla. Cuencan, Lerman, Tuteran, Gasteizen, Bilbo. Alemania. Zer da hegoaldea? Oinak. Hankak. Hankartea. Esteak, estarria. Zer da hegoaldea, Rafaela? Infernua. Makrobiotika. Komunismoa. Telecinco. Minbizia. Amodioa ondo egiteko hegoaldera joan behar da. Eta nik amodio egin nahi dut ondo. Edo txarto, berdin dit. Baina egin nahi dut. Pastilletara patio. Sirik bot. Heria kambaya tata sonji que papa sonda la laba guapata. Eje guapata zienda da katrosia taka wosin de jaka bombiata. Eje ka bombiata. Se arrusta. Eskia da kapum beya se atraka matocho dopo. Woshiata. Us. Si akan trofia pantalla dalla. Wuchiki. Si ada la tia rusta lollipop. Lollipop tia rusta. Dadera kamba bom bum. Ale apa tia rusta monticolo, ajeba. Eji akan basia tamato sianda katati jo papa bo. Ejende rasta mato kisinde abasia tando go wajia tatapa. Siapa ta? Asia rusta. Ara pumbala. Eji anda kapa bo jeba. Esta ki chibara tundala bajo. Nawas. Esquia tadan yo to como si adilla ta bombula. ¿Cómo te bombola? Me decía a wikimela con me decía que todo toma con. Ah, coño, cubano. Todo como aquí. Calla. Ese moto. Y si acá posia, te dice sábado. Oh, la ruta canto racho. Y si anda como doya sat de la pacho. Riesca tanto tu fuencia, que tu no magua. O aquiniana magazia tan bomba, la sia tan trosto. Es como. Chiqui monkey. Si va rusto. Oye, va, siut. Es yo amba catata.
Zia tapa. Zia kapa, zia rusta. Zia kamato, zia triste nyamaba. Chiki monkey. Oi, abra. Oi, kamato, uchiara. Oi, kamara suya, ushia. Oi, kama. Ist adiata bos syntba. Butia, En bombala. Juskiata tasiana bajeta. Wachiana, etimata, usheba. No. Adiata kambaba sia rustara. Oyeba. Eshima papa. Adiaka mababa. Chiki monkey. La una Rusta, Salusti, Sapin, Zapat, González Suárez, Chaurrongo, Olave López de Aberasturi, Robles, Chaurraga, Garayko Etxea, Márquez, Solano, Zubizarreta, Zuazagoitia Zurutuza, Barandiaran, Sanchotena, Guillem, Alcorta, López de Arcaute, Martínez de Ordóñana, Ochoa, Subijana, López de Aberasturi, Lauzurica, Bernaola,
Bere belaunaldiko gizon askok bezala, nire aitonak ere bere errola bete zuen. Estua, zorrotza, itogarria. Eta hala ere, astean behin edo bitan nik nire aitona maite nuen. Abuelo beharrean, aitona dein ezan eskatzen zidanean bezala. Nire aitona hegoaldekoa zen, eta askotan oroitzapen hau kontatzen zigun. Yo cuando vine del sur a trabajar aquí aprendí euskera. Todos en la fábrica lo hablaban y pensé que lo lógico era que yo también lo hiciera. Una vez me dieron un premio y todo por haber aprendido euskera. Pachi Landa me llamaban, Paco Landalú. Ahora me acuerdo de muy poco, pero que mis nietos sepan euskera es el mayor orgullo que tengo. Abuelo, siempre quisiste que te llamara Aitona y no fui capaz. Miss Karaoke, zer kantatuko duzu Gasteizko printzipal antzokiko eventu handian, jende guztiaren aurrean? Are gehiago, zein hizkuntzatan kantatuko duzu? Kontuz ze kanta aukeratzen duzun, Miss Karaoke. Izan ere esango baitizute, pentsatu jende guztiarengan. Hau da, izan zaitez moderatua. Baina nik zera esango nizuke, Miss Karaoke. Ezer ez dago moderazioa erradikalki defendatzen duena baino erradikalagorik. Ezer ez dago moderazioa erradikalki defendatzen duena baino intoleranteagorik. Epaileak. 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 Gaur egun, artea eta kulturaren munduan, politikoki inkorrektoa izatea da politikoki korrektoa izateko modu bakarra. Eta moderazioa eta intolerantziaren arteko punturen batetan nago ni. Non zaudezu, Miss Karaoke? Epaileak. Zera esango dizute, Miss Karaoke? Ez egin gauza arrarorik. Ez konfunditu jendea. Zaindu itxura. Nola joango zara jantzita eventu handian, Miss Karaoke? Nolakoa da oso femeninoa den gizona? Nolakoa da oso maskulinoa den emakumea? Nolakoa da oso maskulinoa den gizona? Nolakoa da oso femeninoa den emakumea? Nolakoa da oso emakumea den gizona? Nolakoa da oso gizona den emakumea? Nolakoa da oso gizona emakumea edo dena batera edo ez bata ez bestea den pertsona? Epaileak. Zalantzak dituzten pertsonak arriskutsuak dira, Miss Karaoke. Gauzak kuestionatzen dituzten pertsonak arriskutsuak dira, Miss Karaoke. Kontraesanak dituzten pertsonak arriskutsuak dira, Miss Karaoke. Adjetibo argirik gabeko pertsonak ezerosoak dira. Nik adibidez, ez dakit zeintzuk diren nire adjetiboak. Ez dakit moderatua naizen, eta pozik nago. Mundua desastre bat da. Eta desastre horren erdian nago ni, kontraesan ez beteta. Baina besteek definitu dute zer den kontraesana, ez nik. Inter. Trans. Eta berez ni zoriontsua naiz nire beldurrekin. Eta kontraesana dirudien arren, pozik nago. Pozik zaudezu.
differenza di mondi lontanissimi, di civiltà sepolte, di continenti alla deriva. Parlami dell'amore che si fa in mezzo agli uomini, di viaggiatori anomali in territori mistici, di più seguimo per istinto le scie delle comete come avanguardie di un altro sistema solare. No time, no space, another race of vibration. The sea of the simulation. Keep your feelings in memory. I love you, especially tonight. Controllori di volo, pronti per il decollo, telescopi giganti per seguire le stelle, navigare nello spazio, navigare nello spazio, di più seguimo per istinto le scie delle comete come avanguardie di un altro sistema solare. No time, no space, another race of vibrations. The sea of the simulation. Keep your feelings in memory. I love you, especially tonight. No time. Asko gustatzen zait kanta hau. Benetan, baina, claro, es que ez dut ulertzen. Porque nik ez dakit italieraz. A ver, lo típico bai, te amo, te escolto, baina kantatzen dudana ez. Eta badakit oso gauza sakonak planteatzen dituzela, baina zein da gaia? Maitasuna? Heriotza? Astronomia? Pero qué haces? Nora zoaz? Dena zazutzi? Zure begiek mintzen naute? Come on! Don't leave me this way! Love is in the air! Spenda! Spenda! Je ven! Ne me quitte pas! Déjale venir! Todo esto enfado! ¡Franco! If you feel it in memory, I love you, especially tonight. No time, no space, another race of vibrations. The sea of the simulation. Keep your feelings in memory. I love you, especially tonight. No time, no space, another race of vibrations. The sea of the simulation. Keep your feelings in memory. Ni oso pozik nago euskeraz den antzerki obra honetan parte hartzeagatik. Nere gurasoak ez dira euskaldunak, ni bai, ni euskalduna naiz. Eta euskarak nere bizitzan oso garrantzia handia izan du. Jende asko ezagutu dut, eta bizipen handiak izan ditut, ate asko ere zabaldu dizkit, ez bakarrik lan arloan. Eta baita, jakina denez, euskara Europako hizkuntzarik zaharrena da. Eta baliteke ere munduko zaharrenetarikoa izatea. Nik hori asko sentitzen dut. Are gehiago, badaude teoria batzuk biologiaren aldetik,
esaten dutenak, euskarak tximinoen eta gizakion arteko salto txiki horretan bere papertxoa jokatu zuela. Eta nik uste dut teoria horiek egia esaten dutela, eta horregatik nire kabuz behaketak egin ditut, eta aspaldidanik euskara hitz egiten den lekuetara joan naiz, konkretuki Baztan aldeko herrietara joan naiz, eta denboraldi luzeak eman ditutan euskaldunak bertako jendea behatzen. Batez ere tabernatan eta beraiei ezer esan gabe. Eta konprobatu dut, bertako jendearen ahoa, matrailezurra, eta eztarriaren morfologiak guztiz bat egiten duela simio handien gorputz parte berdinen morfologiarekin. Simio handiak, hau da, bonoboak, txinpantzeak, orangutanak eta gorilak. Bueno, hori kontzientziaren aldetik. Baina alderdi fisikotik ere euskarak eragina handia izan du nire bizitzan. Izan ere, euskaraz hitz egiten didatenean bero jartzen naiz. Batez ere bizkaieraz egiten didatenean. Eta, bueno, horregatik jende asko dagoenean nire inguruan denbora luzez hitz egiten euskaraz, ni pixka bat aldentzen naiz freskatzeko. Eta, bueno, ez bakarrik pasiboki, aktiboki ere gertatzen zait, nik euskaraz hitz egiten dudanean bero jartzen naiz. Eta horregatik, bueno, askotan erdarara pasatzen naiz. Gurasoekin beti erderaz hitz egiten dut. Eta, bueno, arrebekin eta lengusinekin erderaz ere. Normalean. Eta lagunekin, bueno, depende. Batzuekin euskeraz, beste batzuekin erderaz. Bueno, kontzientzia eta alde fisikoa alde batera, baina baita nire subkonstientearen egituraketan euskarak garrantzi handia izan du. Gaur bertan izan dudan ametsa kontatuko dizuet. Basamortuan geunden, edo oianean, eta 10 pertsona geunden belauniko, o agian 8, eta gure atzean 4 enkaputxatu zeuden. Alkaedakoak ziren. Eta horrelako matxete batekin esekutatu behar gintuzten. Ezkerraldeko aregekin hasiera, matxetea eztarrian jarri, eta lepoa moztu baino lehen, belarrira esan diote, kaixo. Gero beste batengana joan dira, matxetea jarri eztarrian, eta moztu baino lehen, itsasontzia. Beste bati, gazta. Eta azkenean nire txanda heldu da, eta sendo heldu naute burutik, matxetea jarri hemen, eta pixotza. Eta, bueno, momentu horretan iratzarri naiz, oso urduri, izerditan blai, bero, eta korrika joan naiz sukaldera, bueno, ni gurasoekin bizi naiz, eta bertan ama zegoen, egunon, hijo, buenos días, madre. Ay, ¿cómo te pones? Para 4 palabritas que me enseñas en euskera, ¿cómo era esa tan graciosa que me enseñaste el otro día? ¿Quieres un cafecito, bisocha? Un café no, una tila. Eta, bueno, hasi gara eztabaidan eta azkenean etxe ondoko tabernango saldu dut. Eskerrik asko.
Abuelo hil zenean, bere arropak oparitu zizkidaten. Eta batzutan, jantzi egiten ditut. Sentitzeko bera zen horretatik zer geratzen den. Batzutan bilatu izan ditut ere, emakumez janzten zeneko arropak, baina ez dute zer topatu. Inor gutxik jasotzen du erentzian kontraesan bat edo sentimendu arraro bat. Arropek memoria dute, gorputzek bezala. Esta es la lengua de mis ancestros, pero yo decido mi voz. Este es mi cuerpo, pero yo decido quién soy. Me he visto mi cuerpo, me he visto mi voz. Abuelo, siempre quisiste que te llamara Amona, y no fui capaz. En fin. Barkatu, Marina. Lasai, Jabitxin. Nor zara, Miss Karaoke? Zer egiten duzu ebentu handi honetan? Kantatu? Zer kantatu? Nola kantatu? Gasteizko printzipal antzokian gaude. Ez zenuke euskeraz kantatu behar? Norentzat kantatuko duzu? Jende guztiarentzat? Nor da jende guztia? Galdera ezer oso bat egin dezaket. Jende guztia gutxiengo bat da. Gutxiengo baten artea praktikatzen duzu. Jende gutxi agertzen den garitoetan, goizeko ordu gutxituetan,
Eta gainera, hizkuntza gutxitu bat erabili nahi duzu kantatzeko? Ez erosoa zaizu esaten dudan amiskaraoke. Zure arbasoak esal ziren etorkinak. Zergatik hitz egiten duzu hizkuntza gutxitu batean zure familiako inork ez badu lertzen? Ez alzara hipokrita hutsa. Zer bilatzen duzu? Integrazioa? Onarpena? Michael Jackson linguistikoa zara? Zuria izan nahi duzu? Nola belztu behar zuria? Zer demostratu nahi duzu? Autoestimo arazoak dituzu? Zeo zer frogatzeko kantatuko duzu hizkuntza gutxitu batean? Lotxatu egiten zara zure jatorriaz? Euskal grafiaz idazten dituzu zure abizen erdaldunak? Zergatik izan nahi duzu gutxiengo baten parte jatorriz, gehiengo bateko azarenean? Euskaldun moderno moderatua zara? Zeintzuk dira zure adjetiboak? Ezkertiarra? Mantxurrianoa? Maketoa? Frikia? Hipsterra? Borrokila? Feminista? Postfeminista? Masculinista? Menosculinista? Feminista ez praktikante buenrollista? Ez badakizu argi zeintzuk diren zure adjetiboak, nola egingo dizut burla? Zalantzak baldin badituzu nola epaituko zaitut politikoki? Gauzak kuestionatzen badituzu, nola kondenatuko zaitut irmoki? Kanta bakarra aukeratu behar duzu, Gasteizko printzipal antzokian kantatzeko. Miskaraoke, zein aukeratuko duzu? Ze hizkuntzan kantatuko duzu? Esango dutenaren beldur zara? Politikoki inkorrektoa izatearen beldur zara? Subentzioak galtzeko beldur zara off the record? Baztertua izatearen beldur zara off the record? Erradikala izatearen beldur zara off the record? Aukeratu dezaket sarrera batetik irtetea? Zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket nere sexuaren sintaxia? Zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket nere izerdiaren zaporea? Zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket errusieraz maitatzea? Zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket ama izatea? Zer aukeratu dezaket?
aukeratu dezaket euskal patronalaren bizitza emozionala? Zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket datorren urteko udako kanta. Aukeratu dezaket Miguel Bosé orden ez jakitea. Aukeratu dezaket nere eskuin eskuak ezkerrekoari dirua ematea. Aukeratu dezaket nere eskela mundo deportibo nazaltzea. Aukeratu dezaket nere gorputza. Zer aukeratu dezaket? Non dago? Non kokatzen da? Ze partearen partean? Nondik dator? Ze forma dauka? Ikus daiteke?
Entzun daiteke. Usaindu daiteke. Zer da? Zer bihurtzen da? Famau. Yara kapo shit gamba po shit in yara. Famau. Famau. Ajia kamato shiata ra famau ke beli kumpata. Jianda satabo ke pisini ke misimi pasa doko papa. Bella kambato sojo botei hei. Eta ala eta guztiz ere argatik. Ordea berriz ostera aldiz aitzitik. In the very way to the people, estrantzen bantzen. Hortaz bada bule bu. Honen bestez, horren bestez, hainbestez, alatan ala zeren zergaitik alabaina bada izan ere, beraz barren bederik ere, the sunshine is near you, my love. Hirurogeita lau minutu bentan dira hasteko! Berrogeita mazortzi minutu falta dira bentan dira hasteko! Berrogeita lau minutu bentan dira hasteko! Berrogei minutu falta dira bentan dira hasteko! Edo ala baizik eta nahi zen baina baizik eta ala ere, aspirina, aspirifen, termalgin mondie. Alarik ere, le petit dosan su mon pati de pois. How are you, Miss Karaoke? How are you or tigre are you? Not how are not tigre. Zebra are you, Miss Karaoke, my love, under the sun, zebra? Hogeita mairu minutu bentan dira hasteko! Hogeita hamar minutu falta dira soilik bentan dira hasteko! Hogeita bederatzi minutu bentan dira hasteko! Hogeita hiru minutu soilik falta dira bentan dira hasteko! Agian soilik esan nahi dut, erran nahi baitan, agian. What about you, Miss Karaoke? Segurik behin bederik. Allah jaia, zenizkioken, gintxazkioken. La mer c'est una saxon popular avec les saucichons. Look at me, I have no problems to speak in other languages. What about you, Miss Karaoke? What about you under the moon? Do you want body milk under the moon? Or do you want after sun under the moon? Under the sun, under the moon. Who is under, Miss Karaoke, you cheeky monkey? You love under? You is under? Amatzazpi minutu bentan dira hasteko! Amaika minutu falta dira soilik bentan dira hasteko! Zer kantatuko duzu, Miss Karaoke? Bederatzi minutu bentan dira hasteko! Zer kantatuko duzu, 7 minutu 47 segundo? Zer aukeratuko duzu, 1 minutu 20 segundo? Zer erabakiko duzu, minutu 27 segundo? Miss Karaoke, where is that place where you do little brown things? Huh? Miss Karaoke, do you want to do little brown things somewhere, somehow, Tom Waits?
0 minutu evento handia hasteko. 0 segundu evento handia hasteko. Ala jaina, ala baina, aleluia, Aquapark! Mr. Mrs. Jauna, Doña Interpost, Trans, Queer, Fem, Mega, Chupi, Benga, Boom, Ni Su, Nik, Suk, Ni Su, Sueguk, Super, Hiper, Mega, Ba, Ayek, Mus, Mr. Miss, Jauna, Don, Chitandere, Chupi, Super, Hiper, Mega, Boom, Mega, Boom, Mega, Boom, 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 Boom. I love you, Miss Karaoke. I love you because you are me, he, she, we. Yes, we can, Miss Karaoke. Yes, we can. Nekez uzten du bere sorterria, sustraiakan dituenak. Nolakoa da, sustraiakan dituen gizonaren ondorengo gizona. Nolakoa da, zanpatzailea izan den gizonaren osteko gizona. Nolakoa da, emakumez jazten zen gizonaren osteko gizona. Mis manos como raíces. Mis manos recorriendo un cuerpo que no se muestra tal como es, sino como decide ser. Porque siento lo que soy, porque soy lo que siento, sin necesidad de explicar nada. Solo soy, siento, vomito. ¡Qué vomito! Abuelo dioenak, hombre dio. Hombre dioenak, hambre dio. Hambre dioenak, gorputza dio. Gorputza dioenak, ahotsa dio. Ahotsa dioenak, hizkuntza dio. Hizkuntza dioenak, hautua dio. Hautua dioenak, aitona dio. Un cuerpo. Un cuerpo que habla y dice, Panais. Un cuerpo que habla y dice y pregunta, ¿qué puedo escoger? ¿Puedo escoger mi cuerpo? ¿Qué puedo escoger? ¿Puedo escoger el lugar donde he nacido? ¿Qué puedo escoger? ¿Puedo escoger mis abuelos? ¿Qué puedo escoger? ¿Puedo escoger mis padres? ¿Qué puedo escoger? ¿Puedo escoger mi idioma materno? ¿Qué puedo escoger? ¿Puedo escoger mi voz? ¿Qué puedo escoger? Aukeratu dezaket nere gorputza. Zer aukeratu dezaket? Aukeratu dezaket nere ama hizkuntza. Zer aukeratu dezaket? Un cuerpo. Un cuerpo que habla y dice, Panais. Un cuerpo que habla y dice, Begira nazazue, Ikus nazazue, Panais.
Aia, iritsi dira, aze hotza, ta maitu da, lantxarra, betiko biarra, apai gantzi, kapanoak, ez gendio zeren gorputzen daukat, edo japurra.